Guardi ondanoi, ongitorri. Ekitaldixan, gaurko ekitaldi osoan bigarren satirako, bertso trama bat prestatu dugu. Hola hitz gitxitxan azaltzeko, fikziozko istorio bat abia puntu bezala hartu, eta nahi izan dugu gure fakultatearen historiako zenbait momentu ekarri. Saio hontako protagonistak izango dira, alde batetik Nao eta Tartalo robotak, eta bestaldetik, eta batez ere, Aitor Sarriegi eta Maialen Lujanbio. Eta oraindik, olako gauzetako behintzat, hitzak teknologiak baino indarra handixo daukanez, hitza izango da protagonista, eta hitza erabiliz denboran salto bat egingo dugu. Eta kolpe batez 2021 urtean jarriko gea. 2021 urteko martxoak 8 da gaur, eta Euskal Herriko Unibertsitateko emakume ikerlari batek lehenbiziko aldiz Ada Lovelace nazioarteko sari importantea irabazi du. Fakultatean ikaragarrizko zalaparta eragin du, klaustrua bildu da gaur bertan eta hartu dute erabaki bat. Fakultateari bere izena jartzea. Ikerlariak ez zuen inondik inoa espero horrelako saririk irabazterik, bere laborategian dago, eta egile esan fakultateari bere izena jartzearen kontu hori ez zaio gehiegi gustatzen. Laborategia hau da, hainbeste urtetan egindako lana hemen pilatzen da, hemen daude liburuak, artikuluak, ordenagailuak, eta batez ere robotak, Nao eta Tartalo robotak. Bi robot hauek fakultateko sarera konektatuta daude, eta beraz hemengo gertaera denak edo ia denak jasota dauzkate. Piztu egingo ditugu robotak. Eta beraien memoria zirkuituak martxan jarri. Memoriak gertaerak ekarri ahala, Maialen eta Aitor jarriko ditugu gertaera horiek bizi berritzen. Eta gure ikerlariaren istorioa abiapuntu bezala hartuta, fakultatearen historia orokorrago bat marrazten ahaleginduko gea. Baina, isilduko naiz, iruditzatelako robotak dagoeneko martxan daudela. Bai oso pozik nago, izan ere makina bat gau pasa ditugu laborategian lanean. Saio hasi aurretikan, Maialenek esan dit, ez dakilala, ahotsa hartuta edo, ez dakilala, kantatzeko moduan edo tonuan izango dan, Maialen ez dakigu, baina Tartalo bai gelditu zaigu ahotsi gabe saioa hasi aurretik. Elena, egingo dugu beste alegintxo bat, emango diogu Tartalori ahotsa pixka bat garbitu eta kantatzeko aukera.
Bai oso pozik nago, izan ere makina bat gau pasa ditugu laborategian lanean. Ez darriko urratua ez da hola momentu batetik besteak entzeko itxuraz, eta men kantatzeko desiatzen da zen pertsolaixei. Goixeu zarrera, gairi gabeko gaia bertan dago. Egun ondenei irakasle eta ikasle jende ilustre. Bi robot txiki hemen geneuzkan, gure berso batzun eske. Improvisatu dezaketenik, naiz eta ez gendun uste. Robotek eurek improvisatzen zuek ipini zaituzte. Konfiantza asko jarri dezue, ondoan den lagunean. Txikiak behintzat funtzionatu du, bere txikitasumean. Ala izan da historia osoan, ala da gaur egunean. Teknologiak huts egiten du, gehien behar denunean. Teknologiak huts egitea, patua izango zen ba. Hemen dauzkagun makinatxoak, ezin ditugu izenda. Ta ensaioan ondo irten da, esaten zuten ta benga. Ensaioa ondo irteten bada, seinale txarra izaten da. Naizta makinatek lehi eman da, behin eta berriz abia. Txikia martxan jarriagatik, mutu zegoen handia. Lehen aldiz eta bigarren aldiz, atera digun agia. Hirugarrena izate omen da, balio duen aldia.
Hirugarrengoz egiten badu, izan liteke atsegin. Berak nagiak atera eta besteak behingoz hitz egin. Teknologiak bere alde onak ere badauzka benepin. Guk gauza bera ezin dugu egin, bi aldiz eta hain berdin. Urte asko da inguru hauetan nenbilela estudiatzen. Gaur etortzean ere aldetik erronka haunditxoa zen. Baina begira jarri orduko zerari naiz pentsatzen. Itxuraz asko aldatu arren denak ez du funtzionatzen. Beno, ulertzekoa da, sarilaren testu inguruan, urduritasuna, tartalok oso esnatze txarra dauka. Bai? Beste alegin bat ingo dugu. Tartalo. Esnatu nago txiki. Esnatu. Sari garrantzitsua irabazi dugu. Ez al zaude pozik. Bai oso pozik nago, izan ere makina bat gau pasa ditugu laborategian lanean. Baina bidea ez da batere erraza izan, ez. 1976 urtean zabaldu zen informatika fakultatea. Orduantxe iritsi zen gure protagonista ikasle gisa. Gainerako fakultateak ere hor nonbait abiatu ziren. Filosofia, kimika, zuzenbidea. Bueno, hori da, roboten memoriatik atera ahal izan dugun lehenbiziko gertaera, informatika fakultatea 1976an zabaldu zen, gainerakoak ere hor nunbait. Torri, Maialen da Aitor. 76an gaude, eta 18 urte bete berri dituzue. Zuen kezka eta ilusio guztiekin gaur lehenbiziko aldiz unibertsitateko ateak zeharkatu behar dituzue. Berrogei eta 18an jaio ginen ta begira, gure bizitza dena izan da, zailtasunei aurretira. Urte bete da Franco hilzala, oroitzea komeni da, fakultadeko eta munduko ateak zabaldu dira. Orain artean gure geroa
Etzen ikusten ziurra, baina pausoka eraiki dugu, gaur arterako apurra. Ateak zabal dauzkagu beraz, ta egin orduko agurra, biak batera sentitzen ditut, gogoa eta bildurra. Bi hoiek beti doaz batera, ta lasai egon zaitela. Lehen Londresa joaten ziran edo Parisa bestela. Orain gurean ikasliteke orain arte ez bezala. Ta amesten dut egunen baten euskeraz egingo dela. Nik ere amets berbera daukat, horretan ados gaude bai. Orain etxean ikasliteke, besterik ez genuen nahi. Beka batekin natorta dauzkat, 3 arreba 2 nahi. Eta ez dakit izango naizen neurria emateko gai. Jartzen badezu gogoa sendo, egingo dezu praktika, eta aurrera joango gera biak gutxika, gutxika. Pentsa ni ere baserri etxe urrunetik etorrita, justu hau zertzen ez nekilako hartu dut informatika. Baserri etxetik eraberean, ona inguratu ginen gu. Ta espero dut ez dakigula, lehengo ilusiorik kendu. Baino alere zure hitzoiek, behar nituzke zuzendu. Etzen dun ona etorri beharrik hau zertzan jakin bazendu. Begira nao, begira datuei. 80ko hamarkadan fakultatean matrikulatutako emakumezkoen kopurua 140tik gertu zegoen. Parez pareia ia. Bai, hala da. Baina kontuan izan irakasten eta aginte postuetan etzela batere andrazkorik. Karrera amaitzean, gizonen munduarekin topo egin zuen gure ikerlariak. Ikasketetan, andrazko eta gizonezkoen kopurua hor nunbait zabilen arren, karrera amaitutakoan, erabat gizonen munduarekin topo egin zuen gure ikerlariak, eta beste askok ere bai. Aitor, Maialen? Baina horretarako lehenbizi karrera amaitu egin behar da, eta ez dute denek amaitzen. Arrazoi ezberdinak medio,
asko bidian galditzen dira. Adibidez, zue bilok. Pozik hartu genuen guk informatika, teoria polita, gogorra praktika, baina iesinoa hemendik korrika, 6 aldiz suspenditu det algoritmika. Larai, lararai, lararai, det algoritmika. Algoritmota kontu dabiltza goita be. Nik uste nun ikasi zeikela xua be. Zertzen ez nekilako hartu nun talare, utzi ere ein behar det zerdan jakin gabe. Larai, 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 zerdan jakin gabe. Naizta egin genuen guk gure aukera, kanpora bueltatzeko berriro atera. Zerdan hau jakitea posible ez da keba, irakasleek ere baldakite ba. Larai, lararai, lararai, baldakite ba. Irakasleak ere despistauta dabiltz, beren terminologi eta kontu larriz. Informatiko argiez egiten dute hitz, magisterio hartuko nun argia izan banitz. Larai, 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 argia izan banitz. Txapa bota bai baina ez dut erakusten, txartelak zulatzen ta memoriak usten, ez dakitze gauzatan ipintzen gaituzten, gainera etorkizunik ez diot ikusten. Larai, lararai, lararai, ez diot ikusten. Algoritmota tekla kablekin ze zute, programazio eta pantailen bertute, nei amak esan zidan badakizuzuke, oik bizitzan zertako balio dizute. Larai, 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 balio dizute. Naizta seran gogoz aukeratu nuen, neretzat abentura bukatzen da hemen. Fakultate alu hau beinola mekauen, ea uholde batek eramaten duen. Larai, lararai, lararai, eramaten duen. Etzaite pasa hori esaten zelarru, bazan nahiko zailtasun ta nahiko amarru, baina ikasketa denez betiko esparru,
berriz saiatuko naiz 20 urte barru. Larai, rarai, rararai, 20 urte barru. Mila 1980 urtean, iraultza digitala iritsi zen internetekin. Posta elektronikoa eta web komunikazioak informatikaren mundua goitik behera aldatu zuen. Bai, alaxe da. Urte gutxitan mundu guztiak izan zuen interneten berri. Informazio eta komunikazioaren aroan sartu ginen. Informatikaren buma izan zen. Roboten urengo memoria irudia internetai lotutakoa. 80. urtean sortu zen eta gaur egun ezin bizi, ura gabe. Internetan zabaltziekin batera informatikariaren irudi estereotipatua ere sortu zen. Egun guztian pantalla aurrian pasatzen duna, bideo joko eta zientzia fikzioaren zalea, antisoziala eta batez ere gizonezkoa. Estereotipoak noiz eta nola sortzen dian ez da kontu erresa zehazten, baina asko txiki-txikitatik elikatzen ditugu. Maialen, Aitor? Bikotea zeate, eta zeuen umiantzako opari bat erosi asmoz, zentru handi bateko jostailuen sekzioan zabiltzate, eskutik helduta. Aitorrek pasilloaren alde batea begiratzen du, eta arroxa da. Eta Maialenek pasilloaren beste aldera begiratzen du, eta urdina da. Horren errex zutenik, apalik beteko, baloita Spiderman esate bateko, zenbait gauz jolaseko, ta ez aparteko, urdina bateko ta urdina besteko, preparatuta aurra printze izateko. Preparatuta aurra printze izateko. Kale honetan nola eraiki zubiak, hemen arroxak dira dauden isuriak. Eroskin gaur goizean hartu gaitu biak, hemen arroxak dira guztiz irudiak. Hemen ez altzeuden ba produktu zuriak. Hemen ez altzeuden ba produktu zuriak. Ni zuritasun bila hemen ari nintzen, baina horirik ere etzaie kabitzen.
berderik ere pentsa zaila da aurkitzen, morerik ta beltzike ez dute agitzen, beste kolore denak ez dira existitzen, beste kolore denak ez dira existitzen. Ez dira existitzen, ta existituko, hau hola egina da, bere hortan punto, gu nahi degunik hemen, ez dugu aurkituko, baina umeari zer diogu hartuko, komuneko papera ez zaio gustatuko, komuneko papera ez zaio gustatuko. Komuneko papera erregalu baten, ematea idea ona ez da ez izaten. Igual opari gabe hobe dago aurten, alde hortan dago Barbie ta alde hontan Ken. Ez dakit horrekin zer osa genezaken, ez dakit horrekin zer osa genezaken. Horrela antolatuta, gaur zenbat barruti, gizarte hau badu zai, gaixoa erruki. Jostailu hori hartu, beste ura uki, guk ume normala nahi badegu eduki, mantendu behar dugu hemendik urruti. Mantendu behar dugu hemendik urruti. Bien bitartean, karrera amaitu, doktorego ikasketak egin eta irakasle gisa hasi zen lanean gure ikerlaria. Orduko irakasle eta ikasle askoren ahaleginari esker, 1989 urtekoa izan zen informatika ikasketak osorik euskaraz egin zituen lehen promozioa. Bai, eta handikia 10 urtera, 2008an, lehen aldiz emakume batek hartu zuen dekano postua. Baina zuzendaritza taldeko gainerako kideak gizonezkoak ziren. Horra, beste bi momentu, bata Maialenek hasieran aipatu duen ametsai lotuta, ezta? Karrera euskera sinalizateko ametsai lotuta, 1989ko promozioa izan zen lehenbizikoa, handik atzea guztiak inal izan dute karrera euskeraz. Eta bigarren momentua, 2008 lehenbiziko aldiz, dekano bezala emakume bat izan gendunekoa. Baina zuzendaritzako gainerako kideak gizonezkoak zian. Maialen? Zu zaitugu dekanua, zuzendaritza bilera, lehenbiziko bilera amaitu da, atera dia guztiak eta bakarrik gelditu zea buleguan.
zailtasunik anetzidan jarri, erreztasunik anezak, nere helburuak kumplitu ditu gizarte baten ametsak. Naiz gizonezkoz beteta dauden bulego honen lau ertzak. Naiz denak diren galtzatxak eta denak korbata beltzak. Kontestu hontan hasi naiz eta ez da berria neretzat. Hainbeste urte lan isilean ez da alperrik igaro, zailtasuneri jada ez diet begiratu nahi gehiago. Dekanoa naiz lanean nabil buru esku eta hau. Lehen emakume naizela entzuten jakokoteraino nago. Bada garaia pasa gaitezen simbolikotik harago. Denek bezala sarri sufritu, ta gutxi batzutan goza. Gizonezkoen lantaldea det, atsegina aproposa. Emakumeak nahiko nituzke, hori aitortzen ez naiz lotxa. Ez dut inoren eredu izan nahi, hori da titulu hotza. Bestei bidea zabaldu ezkero hartuko nukenik poza. Garai horretan, gure ikerlaria buru belarri zebilen lanean. Konferentziak, publikazioak, bidaiak, baina ez pentsa garai gozoa izan zenik. Etxeko bizimoduarekin bat egiteko, ahaleginak eta bi egin behar. Ba bai, 2010 inguru, gure ikerlaria bere karrerako momenturik onenean dago, baina ez da erraza izaten karrera zientifikoa eta domestikoa uztartzia. Aitor, Maialen, zuen bikoteek karrera zientifikoaren aldeko apustu egin dute bete-betian, haiena ezaguna da, publikoa da, zuek kontatu beharko diguzue etxekoarekin hori nola lotzen den.
Etxetik irteten da eta txulo, estaltzen ditu hango ta hemengo zulo. Joan bai baina etorri gero noiz auskalo. Kanpoan dena txalo eta etxean lo. Kanpoan dena txalo eta etxean lo. Gainera etxera ez da sarritan azaltzen, ta zuan zabiltz bere erropak plantxatzen, kozinatzen garbitzen ta aurrak sendatzen. Ta honoriz kausa etzaitu inork izendatzen, ta honoriz kausa etzaitu inork izendatzen. Nik ere probatu dut botika hortatik, aurrak dio ez dago, ta gero zergatik, ta nik erantzun behar ez dakit. Ia ezagutzen du argazkietatik, ia ezagutzen du argazkietatik. Nik ajede xenteak ikusten dizkiot, bere logikan sartu bai gaitu guztiok, ja txortan egiteko berak eta biok. Bilera bat daukagu esan behar diot, bilera bat daukagu esan behar diot. Hori kasu askotan horrela izaten da, gaitza dute barruan ta ezin da senda, nik ere bilera bat eskatuta benga, baina beteta dauka beti bere agenda, baina beteta dauka beti bere agenda. Gu gure harremana daukagu galduta, ezin bat eginda ta ezin ugalduta, hilabetez behin igual, bestela igualduta, baina lore egiten du aipadai helduta, baina lore egiten du aipadai helduta. Ikerlari bezala naizta hasi azten, gure harremana ia hasia da hausten, urteekin hasi da gero gauzak azten, ta jarraitu behar du gehiago ikasten, ta jarraitu behar du gehiago ikasten. Nik bat badaukate eta bat daukazu zuke, hor barna dabiltzanak urterikan urte, haino noriz kausa eta hain haundi ilustre. Zuketanik gehiago juntau behar genduke, zuketanik gehiago juntau behar genduke. Errorea sisteman, errorea sisteman, errorea sisteman, errorea sisteman, errorea sisteman, errorea.
Bat bi zortzi sei zazpi hiru bost hiru zortzi sei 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 bi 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 bat bat 0000000 virus bat sartu da nere zirkuituetan eta kalteak eragin dizkit. Memoria puska bat ezabatua izan da eta ezin dut berreskuratu. 2014 eta 2021 arteko memoria ezabatu didate. Segurtasun kopiak ere utz egin du. Bueno, ikusten dezuet, tartalongan konfiantza osua geneukan, lehenbizi ahotsak fallo, eta orain memoriak fallo. Eta 2014 eta 2021 tarte hortan zer gertatu zen jakin gabe gelditu gea. Badakigu 2014an fakultatean alarma gorriak piztuta zeudela, emakumearen presentzia gero eta txikiagoa zalako, gero eta ikasle gutxiago sartze zialako, eta badakigu baita ere zenbait talde horren inguruan lanian zebiltzala. Baina hortik aurrea ezer gutxi, baina haze zuertia guria, bertsolari euskagu hemen, Aitor da Maialen, etorri mesedez, tartaloren memori utzune hori zuek bete beharko dezue, zuek kontatu beharko diguzue, 2014 eta 2021 artean zer gertatu den. Bi mila eta malauean alaxe dio mitoak, pantailai begira neka, bininiak begikoak. Jende zomorro, jende frikiak, jende xelebre betikoak, mutazioak sufritzen hasi ziren informatikoak. Eta mutazio hoiek hasi orduko jasaten, badakizu gauza hauek modak direla izaten. Guztiek ona heldu nahi zuten dena ikasi zezaten. Baskulinari zenterren hasi ziren klaseak ematen. Naiz lehen egon aparretan, gain balorauta askotan, beren fama erori zen orain daude erdilotan. Tabakoak inabitu zenak jarraitu baizuen hortan, mobilak daude debekatuta espazio publikotan. Urte asko pasa ondoren, mobilarekin guduan, datuak gorde nahi ziren, oso modu seguruan. 2017an, antiguo inguruan,
lehenengo disko gogorra jarri zioten bati buruan. Baina dena etzen aldatu, ta batzuk daude pozaren. Sare informatikoak bagenekin zertzekaren. Gaur nagusiki gizonezkoak, neskake badauden arren. Egoak puzten jarraitzen dute, Facebooken eta Twitterren. Egoak puztu dira bai, joan dira urrutira. Egoak eta odeiak jarririk biei begira. Esan det nola diska sartu zen burmuina zegon tokira. Ta bada ezpada oroitzapenak Klaudean gordetzen dira. Eta honen bestez, eta bertsolaien laguntzaz, 1976an hasi dugun ibilaldia, 2021an amaitu da. Tarte horretako momentu gutxi batzuk ekarri ditugu hona, agian etzien izango importanteenak, kontatzeko politenak ere ez igual, baina badakigu memoria oso kapritxosua dela. Berriro ere, martxoak 8an gaude, 2021, laborategian, eta gure ikerlariak erabaki bat hartu du. Bere izen eta irudia fakultateari jarri ordez, beste bat jartzea proposatu du. Hauxe. Bere aurretik, behakin batera, eta bere ondoren izango dian informatikari guztiak bildu nahi izan ditun taldeko argazki bat. Izan ere, gure ikerlaria sinetzita dago, saria beak bezain beste merezi dutela hor ageri dian guzti hoiek. Itzalean, askotan itzalean gelditzen dian guzti hoiek. Ikerlarian asmua izan da, itzaletik azalera ateratzea hainbat emakumeren lana, eta asmo horrekin bat egin dugu guk ere, eta berritasun batzordeak den helburua hori izan da, aurten. Gure aldetik besterik ez, eskerrik asko saio hau antolatzen hainbeste lagundu diguzuen danoi, batez ere Elena eta Igorri, eta amaiera, behar bezalako amaiera emateko bertsolarilei emango diegu azken agurra kantatzeko aukera.
Ze atrebentzi duzuen hemen, ze jende ze kategori. Guk ez daukagu ez USB eta ez kanpoko memori. Guk barrutikan egiten dugu egin gaizki, egin ongi. Barkatu egietziren oiek, barka akatsta histori. Ez jakin bati deitzeagatik, pasatu zaizue hori. Arraro xamar sentitu arren, fakultate barrenean, sartuta heldu diogu behintzat, erronkari zuzenean, fetxa berezi honen bezperan, esan gixan gehienean, berdintasun da pluraltasuna, izango da azkenean, emakumeaz singularrean, hitz egiten ez denean. Nope. Barkatu, eguneko ekitaldirik garrantzitsuenan berririk ez dugu eman, baina hau dana amaituta hor sarreran luntxa dago. Bai, uste dut esan gabere konturatuko zinaketela, eskerrik asko hanoi. You said you had an issue. Just give me your hand.